Bai, hor, A-eredua indartzea, zen gaur egun dauden ereduetan A-eredua indartzea ekarri dezakela edo behintzat hori bermatu behar dela dira legeak, eta murgiltze eredu baten aurrean, balizko murgiltze eredu bat etorkizunean erako planteatu zitekenean horri ateak istea, ez igual ulertu dezakegu intentzioa hori da, ez ez jakin oendik legearen azken puntua nola idatzi duten. Bai, horre esan behar dago, hemen aipatu da moduan, izatez, lomceren kontra erabili dien hainbat argudio da bintzat ezagunenak gehiengo batentzat izaten dien normalen mediotan agertu izan dienak. Izan segregazio, sexu bereizketan araberako banaketa kontua, izan erlijioaren ezarpenaren, gaitarazko ezarpenaren kontua, baina Euskal Herriari dagokionean badaude beste aldagai batzuk Estatu Espainolan ez bezala aurreko bi horien tamainan edo aurreko bien gainetik gaian inkluso sufrituko ditugunak, ez? Bata izango litzateke hizkuntzaren trataerarena eta bestea kurrikuluma bera, ez? Maila horretan bi aldagai horiek hemen bereziki kalte larriak sortu ditzake. Hizkuntzari dagokionean esan beharra dago gaur egun EAN, zen Nafarroan hizkuntza sistema gehiago daude, EAN adibidez dauden hizkuntza sistema dira 3, A, B eta D. A eredua euskara irakasgai bezala, B eredua maila handi baten erdia eta erdia, nolabait esateko, eta D eredua gaztelania irakasgai bezala, 3 eredu horiek agortuta daudela esan dezake. Eta ja ez da labek esteilasek edo elak esaten duela, baizik eta hezkuntza sailburu batek frogatu zuela. Angeles Iztuetaren garaian, ja 2005-2006 garen urte inguru horretan, azterketa bat egin ziren EAeko ikasle guztiei, jakiteko zeintzak beren euskararen gaitasun maila. Hor maila bat jarri zen, gutxieneko bezala, eta hor emaitzak oso esanguratsuak izan ziren. A ereduko ikasleetatik 0 gainditu zuten iritsi zien maila horretara, inorretzen iritsi. B ereduko ikasleetatik herenak bakarrik gainditu zuen eskatu zitzaien euskara gaitasuna, eta D eredutik, hau da, berez euskerazko eredutik, bi herenek soilik gainditu zuten eskatzen zen maila. Honek esan nahi duena da, D ereduan ere, gaur eguneko D ereduan ere, eren batek ez duela euskararen maila nahikotasun maila bat lortzen, ez? Honek ez du esan nahi euskarari jakin gabe eta jodienik, baina bai zertxo bai falta zaiela hizkuntza erabat menperatzeko. Datu horiek hor daude esandako urte horietatik, eta hortik hona inungo hezkuntza sailburuak ez dio gai horri heldu, ez? Saiakera bat egon zen bere garaien, Tontxu Kanposen bidetik, Eusko Jaurlaritzan PNV eta EA banatuta zien horretan, eta hor murgiltze eredu antzeko zerbait planteatzen hasita zeuden, nun euskara izango zen oinarrizko hezkuntzarako hizkuntza. Eta hor esan behar dago, adostasun oso zabal bat bazeola urrats hori emateko, ez ginen oso ados epeetan, jute gineaneko 2000 garai hartan 2000 urtetara artea, 7 edo haratago hendik, baina pres ginen hortarako ere, baina hor azkenen frenoa bota zen, eta hendik orain gaur egun dagoen egoera are gehiago. Gaur eguneko hezkuntza sailburuak eta Lakuako parlamentua gobernuan daudenak, behin baino gehiagotan esan dute hizkuntzen eredua mantentzearen aldeko jarrera dutela. Hau gaur egun eta lomce ikusita, lomceri begirako saihesbide bat eman dezake, baina aurrera begira bistan da agortutako eskema batekin mantentzen gehala. Eta haratago jutearen beharra ere badagola, balen esandakoa, datu objektibo batzuetan, baina aritzen egialako gauza hauek edo aipatzerako garaian. Eta orduan bide horretan, kontseiluak dagoeneko bere proposamena bideratu zuen, nun murgiltze ereduaren aldeko autua egite zuen, maila handi baten Katalunian dagoen hizkuntza eredua, erabat katalanera, kasu honetan gurera, erabat euskeraz, baita eskolaz kanpoko ekintzak eta
aurraren eskolako mundu guzti hori euskalduntzearen bidetik eraman da, eta gure ustez behintzat urratsak hortik eman behar dira, ez? Gehien bat ikusita egun dago sistema agortutako sistema bat dela, ez?